di Tudugu zuen oiua, llegan los vascos kasuema, beldura ere inizua aizatu, orain ementa geroa. Gera sekula ez da komeni, horro galtzaile borroka. Baina dizue gauza bakarra, sartzazue auguruan. Ez gara heldu hemen txeginen, bizi gaitezen bakean. Nafar batzuek, zinez problema baldute. Gure lurronek mila kolore baditu, zer dela eta Nafarroa gris bihurtu. Zanaren biztira ere baztertu, itxu zaudete, gorra zaudete eta mutu, izkuntzak leio dira etxean, aire tardi iturri, gure txeak biditu eta ez gaude horretan urri. Zergatik itxi adreiu zedo, ez jokatu bare gari. Euskara dugu gure hizkuntza, denontzata berazgari. Leiontatik begira gaude, nahi baduzue etorri.